Guk badakigu! Guk badakigu! Atxitxo Felix eta danok! Ospozigaz markinera etorri garelako azkenien! Gura Atxitxo Felix, Highway Flyer famosua izen zan, Ameriketako frontoietan. Uriona Tigersan bere ez izena. Eta bere frontora sartzen zanik, danak tente ipeni, da esate hemen. Ona, ona, ona! Uriona! Jaurrinien lagatogunez, munduko beste muturre, ezagutu nahi dugu ganoraz, gure arbazuen lurre. Nikon! Venga, Nikon! gora, gora. Hori!